Xabier eta bere ama Mari Jose etxe ondoko pikondoetara hurbildu dira sasoi honetako azken pikuak jasotzera. Iruritan gaude, Baztan aldean. Baratze txikian dabiltza pasieran, piku gutxi geratzen zaien pikondoei begira. Bai, hauek ja demoraldiko azkeneko pikuek dire eta aprobetxatuko du eta bilduko ditugu azken aleak. Haien tamaina handiak kontrakoa adierazten badu ere, pikondo hauek 15 urte baino ez dituzte. Lurzorura ezin hobeto egokitzearen ondorioa da. Pikondoen hazkundea inausketa bidez kontrolatzen dute fruitua errazago bildu ahal izateko. Pikondonek 15 bat urte izeintu, arras gustoko dela lurren nabari da, izugarria handitzen da urtero eta izugarrezko kimaketak eman behar izaten dizkiogo. Piku hauek marmeladak egiteko erabiliko dira. Irular marmeladak 30 urte dituen enpresa bat da. Xabierren gurasoek sortu zuten Mari Josek eta Juan Pedro Kalegia, eta Xabier duela 2 urte batu zitzaien. Pikuekin hainbat marmelada mota egiten dituzte. Gu irular gara, mermelada egiten dugu, eta piku hauekin 3 mermelada mota egiten dugu, alde batetik piku utxe, bertzaldetik piku eta baserriko melokotoiakin guk mertxike deitzen digune, eta azkenik egiten dugu ere bai pikue ezpeletako piper hautsakin. Baina hoiek ez dira merkatuan jartzen dituzten marmelada bakarrak. Irularren 16 marmelada mota egiten dituzte, haietako gehienak euren baratzeko fruituekin eta barazkiekin eginak. Irular inguruko mendi baten izena da. Pikuaz aparte, etxeko fruta erabiltzen dugu, egiten dugu sagarrezko mermelada bat, fruta lehor batzuk eta kanela pixka batekin, gero ere bai udaria, intxaurra eta ronakin ere egiten dugu, tomatezkoa ere bai, eta horrelako hainbat mermelada gehiago. Baztanen abeltzaintza tradizio handia dago. Horrez gain, oso ondo hazten diren fruta arbolak ere badira, eta irular marmelada lantegian hortik etekina ateratzen jakin dute. Hemen Baztanen fruta guztiak ez dire ongi egiten, baina sagarra arras ongi egiten da, baserriko melokotoi txiki hori gumer txike ditzen digun ere bai, arras ongi egiten da, tomatea ere bai nahiko dexente, eta udaria ere bai, eta arana. Xabierrek piku bat probatu du eta berehala konturatu da marmeladak egiteko puntu-puntuan daudela. Arras goxoa daude. Piku hauek egun hauetan eguzki franko izen da, eta zaporez behintzat daude oso goxoak. Lantegira bidean, Xabierrek geldialdi bat egin du Iruritako bere lekurik gogokoenetako batean, frontoian. 900 biztanleko herri honek 3 frontoi ditu. Txikitan eta gaztetan Xabierrek ordu asko eman zituen bertan. Ni lehenago pilotan aritutakoa naiz, frontoian hainbeste ordu pastu izan ditut, eta hemen Iruritan 3 frontoi motak dauzkagu, badugu hemen erreboteko plaza, hemen laixoan haitzen dire gaur egun, eta gero fronton reglamentorea dugu, Aranabia izenekoa, eta trinkete txiki bet ere badugu, non herriko aurrek haitzen dire egunero. Marmeladak non egiten dituzten erakutsi digu Xabierrek. Lana erraztuko duen lantegi berria zabaltzeko baimenak dagoeneko izapidetzen ari dira.
Bueno, gure obradorean gaude, hemen egiten ditugu mermelada guziek, amatxo eta bien artean, eta bueno, ja badaramazkigu obradore honetan 25-26 urte. Obradore berria egiteko permisoekin gabiltza, eta bueno, espero dugu, hemendik denbora gutxira han egitea gure mermeladak. Atzo bildutako pikuak egosi eta txikitu ondoren, marmeladak prestatu eta ontziratzeko prozesua hasten da. Bueno, ja pikuak egosita daude iaia, eta bueno, hemendik erratoixka batera ja pikatuko dugu, eta gero ja botetan sartzeko. Irularrek badu salmenta puntu bat bere produktuak saltzeko. Azokak, denda txikiak eta zuzeneko salmenta dira produktuak merkaturatzeko dituzten bideak. Xabierrek ingenieritza eta delineazioa ikasi zituen, baina lana eta familia uztartzeko Irularren jarraitzearen aldeko apustua egin zuen. Fruten eta marmeladen munduaz sentitzen duen grinak ere eragina izan zuen haren erabakian. Bueno, ni enpresa honen bigarren generazioa naiz, gure ama dola 27 urte hasi zen enpresakin, eta gure aiten laguntzakin, aurrera eraman dute enpresa, ni dola 2 urte terdi sartu nintzen arte, eta bueno, familian egoera dela eta beste lanetan aituta gero, hemen txenago, eta espero dugu hainbeste urtez hemen jarraitzea, ez? Irularrek etorkizuna izatea zarro daude haren gurasoak. Niretzat semeak segitzea pozgarria da alde batetik eta ilusioa egiten dit. Baina gauz bakarra segituko dugula berari laguntzen, orden ez gara inoiz benetan retiratuko. Xabierri esker, urte luzetan gozatu ahal izango dugu Irular marmelada bikainez. Duela gutxi, Uortzi zagursariak antolatu zituzten Portugalen. 1984tik antolatuak, munduko gaztasaririk garrantzitsuenek sari ugari eman dizkiete berriro euskal gaztandegiei eta hartzainei. Guztira, 24 gazta saritu dituzte hainbat kategoriatan. Gazta saridunak 14 gaztandegitakoak dira, eta urrezko 6 domina, zilarrezko 6 eta brontzezko 12 jaso dituzte. Garoaren, Julen Karasatorreren eta Patxi López de Uralderen urreak nabarmendu behar dira. Eta jakina, Laleze gaztandegiak aipamen berezia merezi du, 3 urre irabazi baitzituen. Dominak lortzeko mundu osoko 4.000 gaztarekin lehiatu behar izan zuten. Lizagasar enpresa txikian ahalik eta gehien aprobetxatzen dira sagarraren deribatu guztiak. Elgoibarko San Roke auzoan dago eta bertatik haran osoa ikusten da. Anek eta Asierrek duela 4 urte jarri zuten martxan. Izaera ekintzailea eta berrikuntza dira haien nortasun ezaugarriak. Hasi zirenetik, sagaztiak eta instalazioak zabaldu egin dituzte eta sagarrekin egindako produktuak ugarituz joan dira. Lehenengo 2019an papelegua eduki genduen eta 2020an ingenduna zen 125 metroko eraikina eta aurten lortu dugu beste eraikina itxia 1000 metro eta lortu duguna da 4 obradore itxia sagarrakin investigatzeko eta aldan produktu gehien itxeko. Sagarrak ahalik eta gehien aprobetxatzen dituzte lurra eta ingurumena aintzat hartzen dituzten irizpideak erabiliz. Era ekologikoan egiten dutelan eta garrantzi handia ematen diete energia berriztagarriei. Guk dana ekologikoan itzen dugu,
importantzia ematen diogu lehenengo terrenuari, lurra ondo egotia, lurra ondo badau, sagarra arbola ondo hasten da, arbola osasuntsu badau, sagar hona ematen digu, eta sagar horrekin itzen dituguna da ekologikoko sagar produktu ekologikoak. Asier eta Bira sagarrak garbitzen ari dira. Bira Senegalekoa da eta lehen sektorean lan egiten ohituta dago. Hautaketa mahai honetan gehien interesatzen zaizkien sagarrak hautatu eta segituan jo egiten dituzte. Hemen itzen duguna da hartzen dugu sagarrak gure 7 hektareko sagaztitikan ekartzen ditugu. Egunero 700 kilo ekartzen ditugu Lizagasarrera, botatzen dugu piztinara, urakin garbitzu, sagar handixenak hartzen ditugu eta selekzionatzen dugu puria, mermelada eta dultzia itxeko, eta beste txikixia o deformauta dauana bidaltzen dugu sagardora eta zumora itxeko. Azaroan, Lizagasarren oraindik ere biltzen ari dira sagar barietate berantenak. Nahiago dute sagarrak heldu arte eta arbolatik erori arte itxaron. Gu irailean hasten gera jasotzen sagarra, bera sagarra bota itzen digu, bera punto optimoan daunean botatzen digu, gu orain gauza azaruan sagarra jasotzen errezila eta beste bariedade batzuk aguantatzen dutena sagaztixan, baita abendura artera aguantauko zuan, baina orain botatzen dugu kosetxia bukatzen gauzelako eta azukria punto optimua eukiko zuan orain bertan. Orduan, aprobetxatzen dugu, dultzia, membrillo, mermeladak itxeko, punto optimo. Sagar hauek gozo-gozo daude eta eskerroneko dastatzailerik finenak erakartzen dituzte, erleak. Oain azaruan gauzenez eta sagarra dakan zumua ingozua danez, erle guztiak, inguruko erle guztiak, onatortzen dira gure zumua eratera. Jo eta txikitu ondoren, sagarrak Lizagasarreko $2 doaz. Asierrek dolaretik isuritako muztioa probatu du. Merkaturatu baino lehen, muztioa pasteurizatu egiten dute, baina horrela ere gozo-gozo dago. Prentza honetan aurten lortu dugun prentza berrixan, itzen duguna da, sagardua 200 kilokin gure sagar zumua etaratzen dugu. Eta kolore hau ikusten duzue, euskixan arabera, bari hau itxegu eta sagarran arabera ere bai. Euski asko badau, ez maz garbixagoa da, eta ilunagoa bada, euski gutxio jotzegu. Sagarrak zapaldu ondoren lortzen den pasta, ongarri gisa eta abereak bazkatzeko erabiltzen dute. Erregai modura erabil daitekeen ere aztertzen dute Anek eta Asierrek. Hemen ikusi leike dezuena hau da patza zikauta, portentaje bat eukiko du humedadia gure prentsak ez dakatelako kapazidade hori atzeko, baina gu konforme gauz eta atzegunakin. Eta honekin itzen duguna da bai beixeri, ardixeri eta bidali, eta investigatzen gauz, forma diferentiak abertzei leike dugun honekin. Bai zelaira bota, holan gero pepitia hasita zuhaitza hasten da, eta bai deshidratauaz gero ikatza moduan erabili oso lakoa. Pabilioi berria eraikitzean, Foru Aldundiaren eta Eusko Jaurlaritzaren laguntza izan dute. Hainbat eremu daude, sagardoak metalezko kupeletan prestatzeko, dastak egiteko edota ozpinak zahartzeko. Asierrek kupelak erakutsi dizkigu. Hemen ikusten dugu gauz Lizagasarreko kupelte gixan, bertan ditugu 10 kupela eta hasten gera irailean zumua itzen eta transformatzen dugu sagardora. Hasten gera 5, 6, 7, 8 honek betetzen eta densidadia jaitxiala gero hasten gera garbitzen. Trasiegatzen dugu
bat zenbakira. Gero 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eta horrek nahi du esan, iraileko sagardua, garratzagoa izango zala, eta 9. kupela izango zen gozuagoa. Orduan joten gera, iraila, urria, azaroa. Solairu bat beherago, sagardo botilaratuak gordetzen dituzte. Hemen urtebete igarotzen dute evoluzionatzen gorputz handiagoko produktua lortzeko. Guk itzen dugu sagardo bat, kriantza o reserva bat izango zen moduan, arduan moduan. Lagatzen dugu, azkenean sagarran azukre punto batekin, altu haua, eta gero bertan hartzen du aroma guztiak. Azkenean gure sagardua urtetikan gorako sagardua da. Are beherago, zurezko upeletan gordeta, 3.000 litro ozpin dauzkate zahartzen utzita. Asierrek barrika bakoitza usaindu eta aztertzen du. Hemen gauze lurra azpixan, 8 metro bera, eta ditugu hemen barrika roble frantzesen sartuta sagardua, eta 3.000 litro ditugu. Eta dua oxigenatzen poliki-poliki. Prozesu motela denarren, horrek balio handiagoa ematen dio azken produktuari. Ikusi dugu moduan sagardua 10 barrikatikan, hartzen dugu bat, guri ikusten duguna zein dan politxa binagriantzako, eta sartzen dugu kupeletan. Kupel honek dira 220 litrokuak, baina betetzen dugu 180 litro. Orduan, gero juten gera, prozesu oso lentua. Urte betetik gora binagria itxien bia da, eta orain batzuk itxen dute 24 ordutan, binagria, prozesu askarra, baina honekin juten gera, bakteriak bizitza aizia bia dute, oxigeno garbisa, orduan oxigeno garbisa sartzen da, eta juten da bakteria horrek binagratzen, poliki-poliki. Artean amaitu gabe, dastaketa aretoa bezeroak elkartzeko eta fidelizatzeko topagunea da. Lizagasar produktu sorta zabala hemen dastatuko dute. Bisitak idatuekin bateratzen dute dena. Protagonistak noski, sagardiak dira, honen guztiaren jatorria. Gainera, salmenta puntu bat ireki dute euren produktu ugariak erakusteko eta saltzeko. Laster produktu berriak ikusiko dira hemen, Aneren eta Asierren izaera ekintzaileak lehen egunean bezain bizirik dirauelako. Gu 2008an hasi ginen sagardua itxen, gero pasau ginen zumua itxera, eta gero sagarra hartuta puria, mermelada eta dultzia. Eta 2008an sagardo bat ezaiguna guztau ikusi gendun, eta horrekin investigatzen hasi ginen, eta gendun ospina eta aguardientia. Eta baitxa, eukiko dugu ere laster, Madalena zumuak ininda. Lizagasarren beste apustu bat, etiketak pertsonalizatzea da hori eskatzen duten bezeroentzat. Tabernek, jatetxeek, elkarteek eta enpresek familia enpresa honen produktuak eskura ditzakete etiketa esklusiboekin. Hartzen dugu, sagarrak hau, itxen dugu sagardua, eta gero itxen dugu klientiak nahi duan moduko etiketa personalizaua. Azkenean hartzen dugu, eta ematen diogu bere loguakin itxen dugu sagarduari personalizau. Bi ekintzaile gazteok Lizagasar jarri dute martxan eta arreta handiz lantzen dute sagarra. Haien izaera ekintzailean non nahi ikusten da eta sagastietan bereziki jartzen da agerian Lizagasarren lan ona.
Kristinak eta Raik Lasorka upategia jarri zuten martxan 1984an, eta instalazio berriak duela 3 urte zabaldu zituzten. Hemendik, Guardiako erdiaroko herrigunea ikus dezakegu behelaino itxi batez estalita. Upategiaren inguruko mahastietan argi ikusten da hostoak erortzen hasi direla. Luziak Lasorkasen historia kontatu digu. Esta bodega ya tiene 30 años de historia. Upategi honek 30 urteko historia du. 6. belaunaldia naiz mahasti zaintzan, eta 4. ardogintzan. Birraitonak ardoa egiten zuen, aitonak ere bai, eta gurasoekin batera, Lasorkas sortu zuten 1984an. Herrian hasi ziren ardoa egiten, gero Cerro Lahorka zeritzon leku batera aldatu ziren, izena hortik datorkio. Eta eraikin berri honetara aldatu ginenetik 3 uzta joan dira. A este nuevo edificio. Rai eta Kristina ez dira erretiratu, baina Luziak gero eta ardura gehiago hartzen du familia enpresa txiki honetan. Luzia aspalditik dago maiteminduta mahastiekin eta ardogintzarekin. Mahasti zaintzan eta enologian trebatu arren, berarentzat funtsezkoa da ardoaren eta mahastien kultura barru-barruan daramatenei entzutea. Creo que la base académica es importante para... Oinarri akademikoa garrantzitsua da ezagutza batzuk izateko. Baina gurasoekin, osaba izebekin eta Guardiako jendearekin ikasi dudana oso garrantzitsua da. Bizitza osoan zer eginten entzutea eta ikustea funtsezkoa da. Zure prestakuntzatik abiatuta gauza berriak egin ditzakezu. Baina lehen egiten zutena kontuan hartuta beti. Pero siempre respetando lo que hacían antes, claro. Elaborazio eremuan, altzairu erdoil gaitzezko handel tipikoak joera berriekin batera agertzen dira, hala nola, hormigoizko tangekin eta anforekin batera. Arabako Errioxako ardoaren historiari lotutako elaborazio tradizionalen aldeko apustua da. Por aquí entra la uva... Matxa hemendik sartzen da. Zuztarrak kendu eta tangetan sartzen dugu. Une honetan hartzidura malolaktikoa egiten ari gara, 2. hartzidura alegia. Lehenik hartzidura alkolikoa egiten da, azukrea alkohol bihurtzeko. Gero, ardoa eta matxa lehen azalak bereizten ditugunean, hartzidura malolaktikoa dator. Azido malikoa azido laktiko bihurtzen du, suabeagoa izan dadin. Ardo batzuk barrikan egiten ditugu, beste batzuk kandeletan. Ze ardo mota nahi dugun arabera. Zortzi ardo izen merkaturatzen dituzte, batez ere nazioarteko merkatuetan saltzeko. Pues ahora estoy ya intentando hacer vinos más parcelarios. Orain ardo partzelarioagoak egiten saiatzen naiz. 8 erreferentzia ditugu. Liga gainean ondutako ardo zuri gaztea, ardo gorria, hormigoian ondutako tempranillo gazte bat, mastiko ardo ondua, mastizarreko erreserba bat, eta gero mastiko 2 ardo, trikuarri eta biura. Biak 60 urteko mastikoak. Beste ardo bat badugu, 100% grazianoa. 100% graziano, que se llama Pagos de Valdeorca. Luziak gero eta gehiago esku hartzen du upategian, eta hain zuzen ere, ardo batzuek Luziaren ukitu pertsonala dute. Trikuarri ardoak kasu. A ver, la verdad es que tengo mucha suerte. Zortekoa naiz. Gurasoek nigan konfiantza dute. Eta utzi egin didate aginte hartzen, eta ardoei nire ukitua ematen. Nire lehen ardoa trikuarri izan zen. 2019ko ardo beltz bat. Eta nire lehen ardo zuria 2021koa. Gaur egun ardo guztiek duten nire ukitua. Aitaren laguntzarekin, noski. Match bilketan elkarrekin aritzen gara beti. Por supuesto que siempre estamos los dos en vendimias. Terrazatik, mahastiak eta guardia ageri dira.
Luziak bere ama Kristinarekin batera trikuharri ardoa dastatzen du. Quería un poco recuperar Aitonaren teknika berreskuratu nahi nuen. Hormigoia erabiltzen baitzuen. Hau da, ardoa barrikan izan eta gero hormigoian sartzen dut 4 hilabetez, finduz joan dadin. Eta hortik botillara. Lo metí en botella. Mahastiek Abando San Pedro familiarentzat duten garrantzia hitz egin digu Luziak. Es que toda la importancia porque Erabateko garrantzia du. Azken finean matxa da garrantzitsuena. Matxa ona ez bada, ezin ardo ona egin. Familian ikusi eta ikasi dudana hori da. Ardo handi bat egiteko, ingurunea, matxondoa. Eta matxa ondo zaindu behar direla. tener un gran vino. Lurrarekiko errespetuarekin sakon konprometituta, lursail guztiak era ekologikoan lantzen dituzte. Yo desde hace ya 3 años Duela 3 urte era ekologikoan lan egitea erabaki nuen. Konfiantza baitut lurra lantzeko modu horretan. Ingurunea errespetatuz. Lurra zaindu behar da. Eta horretarako herbizidarik eta gai kimikorik ez erabiltzea da onena. Arabako Errioxan daukagun ondarea ikaragarria da. Mahastiek urte asko iraun dezakete eta merezi bezala zaindu behar ditugu. y hay que cuidarlas como se merecen. Udaberrian izozteek eragin ditzaketen loratze goiztiarrak ekidin nahian, Lasorkasen nahiago dute inausketa ahalik eta gehien atzeratzea. Practicamos una poda tardía. A mí me gusta Berandu inausten dugu. Urtarrilean, loraldia atzeratzeko. Udaberriko izozteek, martxo amaierako edo apirilekoek, min handia egin diezagukete. Zenbat eta beranduago inausi, orduan eta beranduago ernamoindu. Horrela, kalte hori ekiditen duzu. que tengas ese daño. Luzia gazteak ilusioz bizi ditu mahasti eta upategi lanak. Rairen eta Kristinaren eta aurreko belaunaldien ondare aberatsa aintzat harturik, ideia berriak jartzen ditu abian. Lurrari eta Arabako hegoaldeko eskualdeari dien atxikimenduak aztarna utziko du Luziaren etorkizunean.